Saiatzea, tortura salatzeko alekin horiek edo egiten diren ekimen horiek isilaraztea. Nik uste dut, finean hori da dagoen helburua, nik uste dut adibide argi bat izan dela Mikelena, torturarena, ezin dela bereizi, kasua, ezin dela kontatu salbespen moduko bat balitz bezala, bada argibide, hori adibide argi bat, baina tortura asko ere zabalagoa izan da Nafarroko gobernuak sinatu duten duela urte batzuk protokolo baten arabera omen da Aguizko udalak borratuko ez balu egin beharko lukena guri ere esan diguten eskatu dio Nafarroko gobernuari eta guk baita ere gobernuarekin izan genuen elkarrizketa batean eskatu genion hortan esartzeko eta hori da gutxi egon hori da udalaren jarrera ez du ezabatuko eta eskatuko du beste inork ere ez ezabatzeko. Orain dela 50 urte gertatutakoa nola itxi horrelako ez dakit horrelako gertaerak edo horrelako iniziatibak ematen direnean, ez? Nik uste dut justo delegatuak kontrakoa egin beharko lukela, eskatu beharko liekela barne ministerioko zerari, ez dakit, behar direnei gure anaiaren kasua irekitzeko eta sarduratzea inbeste ze pintada dagoen eta saiatzen eskutatzen ba beren kuarteletan egin dute.